Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, EH Bilduko Bel Pozueta etorri zaigu San Kristobaleko gotorlekuari buruz hitz egitera. Jarraian, Esteilaseko Idri eta Elako Uxue etorriko dira lanbide heziketaren eta hezkuntza komunitatearen inguruan hitz egitera. Horren aurretik ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1876an, Abadiñon karlisten eta liberalen arteko azken gudu garrantzitsua izan zen. Liberalak gailendu ziren. Hilabete bukaeran amaitu zen gerra, Carlos erregegaiak Luzaiden muga gurutzatu eta ihes egin zuenean. Milaka euskal herritarrek erbestera egin zuten ihes, Ipar Euskal Herrira zein Ameriketara. Historiografia espainiarrak guda karlistak gatazka monarkiko soil gisa azaltzen baditu ere, Euskal Herrian bertako foruen eta autogobernuaren defentsa izan zen herritarrak masiboki Espainiako zentralismoaren aurrean altxatzera eraman zituena. Eta beraz, Euskal askatasunaren eta burujabetzaren aldeko borroka historikoak izan ziren, garaiko dokumentuek eta nazioarteko prentsak luze jaso zutenez. Gatazka hauek herri xehearen matxinada ere izan ziren, elite liberalen eta estatu zapaltzailearen aurka. Euskaldunen eta euskararen aurkako errepresio gogorra astear zen berriro. 1919ko egun berean, Bartzelonako La Canadenca lantegian 8 orduko lanaldiaren aldeko greba hasi zuten. CNT sindikatuak deituta, greba 54 egunez luzatu zen, eta egun gutxian Kataluniako industriaren 70%ra zabaldu zen. Greba honi esker, Espainiako estatuan neurria onartu behar izan zuten, munduan lehen aldiz. Urte batzuen ondoren, 1971ko otsailaren 5ean, Iñaki Biar Etxeberria errugabe jo zuen epaileak topeko lehendakariari desobedientzia larria egiteaz, euskara hutsez deklaratu izanagatik urtebete lehenago. Top justizia frankistako lehendakaria sutu egin zen euskaraz erantzuten ziola ikustean. Etako kidea zen, eta 1970ko uztailean gerra kontseilu batek 20 urteko kartzela zigorra ezarri zion Biarri Burgosen. 1977ko amnistiaren legearekin atera zen kalera. Bukatzeko, 1982ko otsailaren 5ean, Irlanda iparraldean, Ulsterren defentsarako elkartea talde paramilitar loialistak 5 zibil errepublikar hil zituen Belfasten. Erasoa, Ulsterreko askatasunaren borrokalariak izena erabiliz aldarrikatu zuten. Orduan legezkoa zen Uda erakundea legez kanpo geratzea ekiditeko. Udak lotura zuzena zuen Britaniar indar armatuekin. Orain, aste honetako agenda errepasatuko dugu. Cibibox Kondestablen, Sergio Andrés Ipuin kontalariaren Kuentos bajo zero izango da eguerdiko 12etan. Bestetik, Cibibox Mendillorrin, otsailaren 7ean, larunbata, Zoom izeneko itzalaren antzerki fisikoa umetxo eta familiendako. Lehenengo pasea goizeko 10:30 izango da, Cibibox Jus Larrotxan aldiz, larumatean baita ere, arratsaldeko 5etan mahai jokoen lantegia familian izango da. Elkarrekin mahai jokoak ezagutu eta barre egiteko aukera. Igande honetan amaituko da Pedro Osés, Joaquín Resano, Javier Mina eta Ernesto Murilloren 4x4 erakusketa, Pabellón de Mixtos erakusketa salan. Jarraitu dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Tutera eta Irurtzun arteko autobideak turismo ibilgailuentzako ordainpeko errepidea izateari utziko dio 2029an. Lehenengo puntuan, gobernuak bidesariak kenduko ditu 100% jabetza berreskuratzen duenean. Bigarren puntuan, AP15ean dabiltzan kamioi eta autobusek bidesariak ordaintzen jarraituko dute. Argazki nagusian, kristau kantuak eta antzinako erritua konbinatuz, kantuak eta makinak lurraren eta komunitatearen esnatzea simbolizatzen dute neguaren ondoren. Honen titularrean, Agate Deunaren aldeko abesbatzak Iruñeko erdigunean eta beste udalerri batzuek bisitatzen dituzte.
oparotasuna eta osasuna aldarrikatuz. Tartean, Leonardo Borraskak milaka pertsona ebakuatzera behartu du eta kaosa eragin du Andaluzian. Eskuineko berrietan, goian, funts batek Sarrigureneko 168 apartamenturen alokairua mehatxatzen du. Beherago, langile publikoek obaria jasoko dute eta beren ibilbide profesionalaren garapenagatik. Jarraian, obra publikoetako zuzendari ohiak ziurtatu du Belaten ez dagoela ustelkeriarik. Bestetik, Comtosek adierazi du Nafarroako tokiko maparen arrazionalitate falta berriro. Azkenik, Monkaiola torroren faltara gehitu da Bigoren neurketarako. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburuak. Gobernu foralak ziurtatu du 2029tik aurrera kamioiek bakarrik ordainduko dutela bidesariak autobideetan. 5 egunetan, botere exekutiboa zer gertatuko zen ez jakitetik neurria argitzera igaro zen. Irudi nagusian, Daniel Milagros patinatzaile nafarra, Uztaigorrian, Nil Liopekin, Sandra Gomez entrenatzailearekin eta Kilian Barranco fisioterapeutarekin, Bilan. Honen lerroburua, neguko jokoak Nafar kutsuarekin. Daniel Milagrosek, Clara Biloslada, Manex Salsamendi eta Adur Etxezarretaren lekukoa hartu du. Eskuineko berrietan, batetik, obra publikoetako zuzendari ohiak dio ez dakiela zergatik kaleratu zuten. Jarraian, familiak eta adituak sare sozialak debekatzearen alde daude. Ondoren, erroren egoitza mantentzeko udal akordioa. Azkenik, Aladino Colin, Europa ezin da gehiago bere lagun Amerikarraz fidatu. Goiko berrietan, batetik, Japoniar turismoaren buma Iruñean. Bestetik, Pan con Chileren erritmo latinoa. Eta azkenik, Osasuna, bazkide izateko itxaron zerrenda luzea. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Bideo batean ertzainak Iker Aranari zuzenean tiro egiten erakusten du. Justizia Aranarentzat plataformak Bilboko Etxarri gaztetxea kaleratu ostean ertzain batek Iker Arana zuzenean tiro egiten duen frogatzen duen bideoa zabaltzen du, barrabil bat galduz. Argazki nagusian, Real Sociedadek atzean utzi du Alavés eta Atletikek azken uneetan irabazi du final erdietara iristeko. Real Sociedadek eta Atletik Bilbaok balentria berriak lortu dituzte Errege Kopan final erdietara iristeko. Behan, galeriek ateak ixten dituzte artearen balioa berresteko. Astelenean itxi zituzten ateak EAEko galeriek eta ez dute inolako jarduera publikorik izango igandera arte. Ezkerreko berrietan, atsedenik edo soldata duin bat lortu gabe zaintza, etxeko langileen prekarietatea. Azkenik, A15 errepidea, autoentzako doakoa 2029tik aurrera. Berria egunkarian aldiz, honela dio lerroburuak. Iker Arana ertzainek foan pilota batekin zauritu zutela erakusten duen bideo bat argitaratu dute. Lehenengo puntuan, Bilbon egin zioten tiro gazteari, iaz, Etxarri gaztetxea usteko operazioan, eta berrabil bat galdu zuen. Bigarren puntuan, polizien abokatuak auzia ixteko eskatu du, lesioa ez ziolako jaurtegaiak eragin. Argazki nagusian, Aizek Minneapolisen egindako hilketek areagotu egin dituzte Donald Trump presidentearen kontrako protestak AEB-etan. Honen titularrean, giza eskubideak atakan, trumpismoa boterera itzulita. Ezkerreko berrietan, EAEko auzitegi nagusiak ebatzi du Confebaskek ez duela gutxieneko soldataz negoziatzeko bete beharrik. Ondoren, Xabier Montoiak 4. eleberria argitaratu du, Bakea, bakea. Azpian, etxeko langileen elkarteak ontzat jo du atzerritarrak erregularizatzea. Azkenik, diru-sarrera apalak dituzten Europarren 166ak ezin dute udan etxea freskatu. Goiko berrian, Groenlandia, ekaitz geopolitikoak baldintzatutako egunerokoa.
Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Maia Antza, Ariak antzezlanak memoriaren galeraz hitz egiten du, baina ez soilik dementziaren ikuspegitik. Pájaros Pintados, Nafarroa, eta Teatro del Cuervo, Asturias, antzerki taldeen Ariak, oroitzapenen kutxa, antzezlana, larunbatean estreinatuko da Atarrabiako kulturetxean. Eskuineko berrietan, goikoan, Xendra, El Mundo con Voz edota Nabiga kolektiboa geltokiko otsaileko agendan. Kontzertu akustikoa eskainiko dute Xendra eta El Mundo con Voz taldeek otsailaren 6an. Nabiga kolektiboak berriz, dantza ikuskizuna hilaren 20an. Azpian, The Thing, gizakiaren ilunena erretratatzen duen zientzia fikzioa. John Carpenter zuzendariaren The Thing beldurrezko filmaren inguruan mintzatu da Itxaso Jauregi, proiekzio gelaren atal berrian. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo Bel, ongi etorri gurera, zer moduz? Ongi esan beharko. Bueno, lehenik eta behin konta iguzu nor zaren, nondik zatozen? Bueno, Bel Pozueta naiz, Euskal Herria Bilduren diputatua Madrilen, eta sakanatik nator, Altsasutik. Zer buruz hitz egingo diguzu gaur? Proposatu didazue Ezkaba edo San Cristobal gotorlekuari buruz hitz egitea eta horrekin lotuta memoriari buruz. Eskatu duzue gotorlekua oroimenleku gisa izendatzeko, zergatik orain? Bueno, guk ez dugu orain eskatu. Guk ja eskatu genuen duela 4 urte, 2022an, tramitatu zen Madrilen memoria demokratikoaren legea, eta hortan gure negoziaketetan adostu genuen Espainiako gobernuarekin San Cristobal gotorlekua memoriarako lekua izendatzea. Eta hortik dator orain komentatzen ari dena eta mediotan agertu dena. Eta zergatik eskatu zenuten gotorlekua oroimenleku gisa izendatzea? Bueno, nik uste dut urtetan talde memorialisten eskaera izan dela, eta zergaitik izan da, edo agertu da eskaera hori, gerra garaian, Espainiako gerran, San Cristobal gotorlekua bihurtu zen kartzela, frankismoari aurre egiten ziotenei zigor moduak ekartzen zuten ona, eta estatu osoko pertsonak desberdinak, gizonak batez ere, gizonak, ekarri zituzten eta han benetan bizitza latza izan zuten eta jasan izan zituzten bai torturak eta bai bortizkeria latza izan da, pentsatzen genuen eta pentsatu izan da memoriarako lekua bihurtu behar zela. Zer esan nahiko luke San Cristobal gotorlekua oroimenleku bihurtzeak? Zer esan nahi duen? Bai. Nik uste dut memoriarik eta bat. Argi izan behar dugu, gertatu izan ziren, frankismo garaian gertatu ziren egoerak lazgarriak eta gainera zergaitik askatasunaren ideiak horiek salatzen eta zigortzen zirela eta egon zen errepresio harrigarrik, hori ezin dela ahaztu, eta alde batetik egia ariketa bat, baita ere ziurtatzea berriz ez dela errepikatuko, eta baita ere jasan izan zutenei, beraiek ja ez daude hemen, baina bai jarraitzen dute haien familiak eta haiearekiko ordaina.
Hori galdetu behar nizun, zer esan nahi du honek errepresio frankistako biktimentzako edo beraien senideentzako? Komentatu dizudan moduan nik uste dut dela leku oso simbolikoa eta azken finean da erreparazio gisa ikusteak gizarteak errekonozitzen duela haien familiarrak bizi zutena, lazgarria izan zela, jasan izan zuten errepresioa izan zela, babesten eta aldarrikatzen zituztelako ideal batzuk, askatasunaren idealak, errepublikaren idealak, eta azken finean gizarte hobe bat izateko aldarria. Orain etortzen zaiten txuten nire hitzak ere ikusten dugun orain daukagun errealitatea, nola fascismoak aurre egiten ari da, bai Europan eta bai gugan nahiko gertu, nik uste dut estatu espainolean ere ari dela bultzatzen ideologia eta aldarri horiek, eta noiz hobe esateko begira zer gertatu zen, ideal eta fascismo estatu espainolean kanpatu zuen eraz libre batean, eta hori berriro ez gertatzeko, holako lekuak erakusten dute bermea, gutxienez bermatzea berriro ez gertatzea. Zer gertatuko litzake oroimen leku gisa onartuko ez balitza? Zer gertatzen da memoria lantzen ez bada? Nik hori ez dut pentsatu nahi, nik pentsatzen dut egingo dela. Egia da atzeratzen ari dela gehiegi, hori bai. Baina pentsatzen dut negoziatu genunak eta adostu genunak 2022an gauzatuko dela. Aipatu berri duzu, 2022an eskatu zen dutela, zer gertatu da orduandik? Dirudienez, bide malkartsu batean sartu ziren aurreratu eta gauzatu behar zituztenak, hain justu Nafarroko gobernuak eta Madrilgo gobernuak. Guk adostu genuen San Cristobal gotorlekua, memoriarako lekua bihurtzea, baita ere esaten genuen bultzatuko genula hori gauzatzeko diru laguntzak eta hurrengo urtean Espainiako aurrekontu orokorretan adostu genuen baita ere diru partida bat, 3 milioikoak, laguntzeko gauzatzen adostu genuna. Hain zuzen ere, San Cristobal gotorlekuak, memoriarako lekua, horretarako prestaketa da leku oso handia, orduan definitzea nun, definitzea baita ere museo bat egitea edo eraikin bat prestatzea horretarako, definitzea ibilbide bat, definitzea baita ere publikorako zabaltzea. Hori dana horretarako 3 milioi euroko diru partida bat adostu genuen ere. Eta diru horrekin zer gertatu da? Erabili da, desagertu da, oraindik erabilgarri dago? Diru hori bideratuta zegoen komentatu dudan gauzetarako. Orduan hori dago blokeatuta Madrilen. Eta gauzatu arte benetan adostu zena, diru hori ez da desaktibatzen. Orduan hor dago zain. Baina nik uste dut ere, badazpada ere ikusita daukagun egoera politikoa, lehen gauzatzea eta diru hori erabiltzea adostu genunerako dela bidea. Eta zer egin behar da edo zer falta da egoera hori desblokeatzeko? Hori nik uste dut galdetu beharko geniekela Nafarroko gobernuari eta Madrilgo gobernuari. Ikusten ari gara bideak ez, aurre pausoak ematen direla, aurre pauso txikiak ematen direla. Esaten digute, adibidez, uda baino lehen protokolo bat sinatu behar zela. Nik uste dut denok pentsatu genula protokoloa jazten zela gauzatzen edo pausoak edo ematen, baina hori izan zen nola esan, berria ematea edo informazio hori ematea. Pasa dira 6 hilabete baino gehiago eta orain esan digute protokolo hori sinatu dela. Orduan berria 6 hilabete bat pasa ondoren sinatzea
eta orain protokolo hori gauzatu egin beharko da. Orduan, zenbat denbora itxoingo dugu gauzatzeko protokolo hori. Horregatik guk esaten dugu lehen gauzatu behar dela orain sinatutako protokoloa eta hitzartzea bete egin behar dela. Orain arte, 4 urte hauetan, Nafarroako eta Espainiako gobernuak konpromiso falta bat izan dute hitzartutako akordioarekin. Zein izan da haien jarrera urte hauetan? Nik uste dut, galdetu dugunean batek besteari bota dio ardura. Gu gaude zain Nafarroako gobernuak ea deitzen diguten hasteko urratsak ematen, eta gu gaude itxoiten ea Madrilgo gobernuak deitzen digun hasteko adostu zena gauzatzen. Bat besteari pilota botatzen dio eta hemen gaude. Eta zergatik hori? Nik esango nuke borontate politikoa, esango nuke ere, agian gehiegi esaten dut, baina, defentsa ministraritza tartean dagoela ere, eta defentsa ministraritza tartean dagoenean, nik uste dut esperientziagatik gauzak ez direla errazten. Are gehiago Nafarroan gaudelako, eta are gehiago memoriaren inguruan ari garelako hitz egiten. EH Bilduk azpimarratzen du proiektu memorialista baten beharra baita ere. Zer izango litzake proiektu hori? Guk horren inguruan ez gara sartzen, ze guk badakigu eta argi ere errespetu handiz hartzen dugu, Nafarroko gobernuan badagoela sail bat, dedikatzen dela horretara, baditula bere programak, bere planifikazioak eta beraiei dagokie hori egitea. Eta San Cristobaleko gotorlekuari begira, aipatzen zenituen proiektu batzuk, museo bat egon zitekeela, pixka bat osartuta zein jarduera proposatu dezakezu egon zitekeela bertan? Berriro ere esaten dut guri ez dagokigula. Guk aipatzen dugu, ikusi dugulako beste lekuetan zer egin den. Eta hor egin daitekela halako proposamenak edo halako jarduerak. Baina berriro ere esaten dut Nafarroako gobernuak eta memoriarako sailari dagokiola gauzatzea. Eta segurazki buruan izango duela zer egin. San Cristobaleko gotorlekua, memoria lantzeko leku bat bada, soilik memoria lantzeko da edo etorkizunera begirako balioren bat badauka? Eraikin oso handia da eta alde batetik orduan nik uste dut memoriarako leku hori edo memorialistaren aldetik planteatzen dena edo planteatzen dugun baita ere jarduera memorialistak nik uste dut hartuko lukela zati bat, baina hori berriro ere erabaki behar duenak. Eta ikusita baita ere, tartean badaudela gauza kanpoan ere dago hilerria, izendatuta dagoela baita ere memoriarako lekua, orduan, hor egiteko badaude gauzak, baina ezin dugu ahaztu dela zesioa, ez dela jabetza, eta hori ere nik uste dut horrek baldintzatuko duela egin behar dena. Zer esan nahi dut honekin, guk adostu genunean, San Cristobal gotorlekua ez zen transmititzen jabetzak, ez zioten edo ez zen transmititzen Nafarroko gobernuari. Baizik eta kudeak eta zer egin edo nola egin, eta beti ere, gero protokoloan irakurtzen bada ere, ikusten da adostasunek egon beharko dela Nafarroko gobernuak eta Espainiako gobernuak. Baina da, erabilera. Ez da jabetza. Zaila ikusten duzu Nafarroako gobernuaren eta Espainiako gobernuaren artean adostasun horiek lortzea? Nik pentsatzen dut borontatea baldin badago ez dela zaila. 4 urte hauetan zerbait gertatu da argi dago, ze kostatzen ari zaie dezente aurrera egitea. Baina nik uste dut Nafarroako gobernuan dauden kideen artean agian arrazoit ezberdinengatik, baina denek daukatela borontatea eta nahia hau gauzatzeko.
Hau gauzatzen den momentuan, zer adierazi dezake gazteentzako horrelako leku batek? Memoriarako lekuek erakusten dutenak zer gertatu zen, hemen frankismoak zenolako eragina izan zuen Nafarroan, zen nolako ondoriok bortitzak bizi izan zituzten pertsonak desberdinak haien ideiak defendatzeagatik, eta ideiak ari garenean esaten, askatasunaren ideiak, ari gara esaten baita ere haien sexualitatea modu aske batean bizitzeagatik, edo askatasunaren aldarrikapen desberdinak arlo desberdinetan. Orduan, hori defendatzeagatik, kartzela batera sartu zituzten, errepresio izugarria, ikaragarria jasan izan dituztenak, eta hori ikusita, eta berriro ere esaten dut gure realitate politikoa ikusita, berriro ez errepikatzeko nik uste dut irakaspen handia dela, eta ikustea baita ere badagola benetan merezi duela naiz eta ikusita zenolako errepresioa jasan izan zutelak, hor bazeuden ideal batzuk, nun bazeuden pertsonak ikusten zutela merezi zuela borrokatzea ideal batzuengatik. Eta hori ere irakaspen potente bada. Aipatu dituz aurretik talde memorialistak asko bultzatu dutela hau, ze rol edo ze paper izan dute azken urteetan? Begira, guk hau adostu genunean, bai jaso genituen talde memorialista batzuen deiak, esanez, guk ere hortan gure abotza gauzatu nahi dugu. Guk partaideak izan behar gara, ez bakarrik ikusleak. Orduan guk Nafarroako gobernuarekin bai komentatu genuen eta esan genuen egokia eta bai bermatu behar zela talde memorialisten hitza. Eta ea egin den edo ez, nik argi esaten dizut ez dakidala, baina nik uste dut ezinbestekoa dela haien abotza kontutan hartzea. Eta ondoren, gotorlekuarekin zer egingo den horretan, beharrezkoa ikusten duzue talde memorialistek ere zer esan izatea? Nik uste dut osatzen bada konbenio hori, protokoloan aipatzen bada Nafar gobernuak eta Estatu Espainolen arteko, edo gobernuaren arteko adostasuna egon behar dela, nik uste dut protokolo horretan eta gauzatu denean egin behar dena, hauek talde memorialistak partaideak izan behar direla. Aipatu duzu, parte hartzea eskatzen zutela, talde memorialistek prozesu nahiko parte hartzailea izan da, garrantzitsua... Ez dakit parte hartzaile, komentatu dizut. Proposatu zenuten, ez dakit zuze puntu duen. Garrantzizkoa iruditzen zitzaizuen zuei, talde memorialistez gain beste erakunde elkarteren batek parte hartzeko eskaera egin zuen edo iruditzen zitzaizuen zuei beharrezkoa parte hartzea? Ez, guk ez genuen jaso beste planteamenduak edo beste ekarpenik, eta gaur egun nik uste dut osatzen bada hola talde memorialisten hitza edo parte hartzea gehi Nafarroako gobernuak, nik uste dut nahiko izango zela. Nafar gobernuari nik emango nioke ardura handia, Espainiako gobernuari baino noski baietz. Eta horiek nik pentsatzen dute kontutan hartuko duela talde memorialisten hitza. Horrelako leku bat berreskuratuta, edo irudi simbolikoa berriro jarrita bertan, zer irabazten du Nafarroak edo Iruñak edo... Nik uste dut gure historiarako ez ahaztea zer gertatu zen, eta orokorrean baita ere erreparazioa familiak horietarako eta biktimak horietarako. Orduan, nik uste dut elkarbizitzaren bidean kontutan hartzea zenolako errepresioa egon zen eta ordaina. Erreparazio modu bat. Aipatu duzue dagoeneko 4 urte daramazuela honen zai eta eskatzen duzue hau onartzea, atzerapen gehiagorik gabe. Hori da. Ze mezu bidaliko zenieke orain Nafarroako eta Espainiako gobernuari? Badela garaia, benetan duela 4 urte
adostu genuena gauzatzeko. Ez dugula ulertzen ja aitzaki gehiago jartzea, eta espero dugula ahalik eta azkarren gauzatzea eta hastea ikusten benetan izan behar dena. Nik uste dut Nafarroako herritarrek merezi dutela ikustea, ezagutzea, eta familiarrek baita ere merezi dutela erreparazio gisa hori gauzatua izatea. Eta ze ondorio ditu konpromisoak ez betetzeak? Nik uste dut konpromisoak egiten direla betetzeko. Hain argi daukat, orduan ez dut ez da planteatzen ere ez betetzea. Hala ere guk hor gainean gaude. Gai hau ez dugu ahazten. Konpromiso bat gurekin hartu zuen Espainiako gobernuak, eta guk jarraituko dugu tiratzen, behatzen, bultzatzen hau gauzatzeko. Justo galdetu behar nizun, EH Bilduren konpromisoa zein den proiektu honekin? Gure partez hartu genuen konpromisoa adosten bi momentu desberdinetan, bai memoria demokratikoaren legean baietza emateko, zein bigarren saltoa izan zela aurrekontu orokorretan 2023an, horrekin ja konpromisoak hartu genituen. Eta zen hori gobernuarekin hori adostea. Hori da konpromisoa eta gero behaketa gauzatzeko. Bi galdera botako izkizut bukatzeko. Lehenengoa, zer espero dezue datozen hilabeteetan gertatzea San Cristobaleko gotorlekuarekin? Datozen hilabeteetan? Hilabeteetan, bai. Gauzatzea edo ikusteko nik uste dut gutxi. Baina guk adibidez, ikusita zer gertatu den azkeneko aste hauetan, bai ministraritzarekin harremanetan jarriko gara, eta bai gure aldetik hemen Nafarroako gobernuan gure kideak baita ere memoriarako sailarekin harremanetan jarriko gara, joateko ikusten errazten bideak edo benetan exigitzen konpromisoak. Bukatzeko, esaldi bakar batekin, zergatik da hain garrantzitsua San Cristobaleko gotorlekua oroimenleku bihurtzea? Esaldi batean? Luzea izan daiteke nahi baldin badezu. Duintzeko hor gotorlekuan egon ziren pertsonak guztien idealak, duintzeko pertsonak horiek, eta benetan egia, erreparazioa eta berriro ez dela gertatuko bermea lortzeko. Esaldi polita improvisatua izateko. Ez dakit. Mi esker etortzeagatik, Bel, ez dakit azkeneko zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, guk argi dugu jarraitu behar dugula bai memoriaren ildotik lan egiten, ikusten dugu ze garrantzia daukan lehen esan dudan bezala ideal batzuengatik borrokatzea, eta nik uste dut denon artean kapazak izan behar garela halako proiektuak aurrera egiteko eta jendearen bizitzak orokorrean duintzeko. Orduan hortan jarraituko dugu. Mi esker etortzeagatik eta hurrengo baterako espero zaituztegu. Mi esker zuei aukera emateagatik hori hau dana azaltzeko eta pi esker berriro. Hurrengo arte. Bai. Gaur tenperatura apur bat igoko da. Hegoaldeko haizeak gurekin jarraituko du beste egun batez eta tenperatura 16-18 gradu inguruan ibiliko da Kantauri isurialdean. Egunaren lehen partean zerua ia erabat estalita egongo da, batez ere barnealdeko eskualdeetan. Arratsaldean, aldiz, ostarteak zabalduko dira. Egunean zehar zaparradak egingo ditu tarteka, eta bustitzeko probabilitatea handiagoa izango da egunaren lehen partean. Ostiralean ere, hego osagaiko haizea nabaria izango da,
eta egun osoan hego-mendebaldetik indartsu joko du. Haize bolada zakarrenak goizeko lehen orduetan espero dira. Euria urriagoa izango da eta zaparradak tarteka eta noizbehinka baino ez ditu egingo. Bereziki, barnealdean bustiko du eta egunaren bukaeran probabilitatea handiagoa izango da. Elur maila baliteke 1300 metroren inguruan egotea. Temperaturan ez da gorabehera handirik espero. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri, Uxue, Idri, zer moduz? Osongi, mi esker gonbidapenarekin. Gonbidapenatik. Lehenik eta behin, konta guztu pixka bat nortzuk zeraten, nondi zatozen, zerri buruz hitz egingo dugun gaur? Bueno, ni Uxue naiz, lanbide heziketako irakaslea eta azken urte hauetan liberatuta ELA sindikatuan irakasleen eskubideak defendatzeko. Ni Idri naiz, lanbide heziketako irakaslea eta ikasturte honetan Stella sindikatuan liberatua. Pasaden urtarrilaren 24ean mobilizazio bat izan genuen. Zerren inguruan izan zen, zer aldarrikatzen zen? Bueno, egia da mobilizazio hau ondorio bat izan dela, ez? Edo hoja de ruta baten zatitxo bat. Ja 2023an hasi ginen irakasleak 3 grebekin mobilizatzen eta 2023-2024 ikasturtean, gu beti ikasturtei buruz hitz egiten dugu, eta aurtengo ikasturtean berri ere grebekin jarraitu dugu, kasu honetan aurrekoetan izan ziren etapa guztiak eta kasu honetan izan dira lanbide heziketako etapa bakarrik, eta 24ko hau izan da hortik tiratutako zerbait, ez? 3 greba hoien ondorioz zenbait gauzatxo lortu dira eta 24ko kontzentra hau izan zen berriro ere lanbide heziketaren beste pausutxo bat mahai gainean jartzeko. Bukatu genuen pasaden urtean, abenduan, itxaroten aurrekontuetan, batez ere, ea bazegoen zerbait hezkuntza publikorako eta lanbide heziketarako, eta, behin ikusita ez dagoela ezer, berriro hasi gara mobilizatzen, jarraitzeko, eskatzen, orain arte eskatzen duguna. Hezkuntzako publikoa aipatu duzu, gaur egun asko hitz egiten da hezkuntza publikoaren inguruan. Ze momentutan gaude, zein da egoera? Batez ere, lege berriarekin gauzak aldatu dira, ikastetxetan, batez ere, baina, inbertsioa ez da ditu gauzak aurrera eramateko. Hezkuntza publikoan gelditzen gara baliabiderik gabe, baliabide nahikorik gabe, aurrera emateko irakaskuntza prozesua. Eta horregatik batez ere lege berria eta lanbide heziketan bereziki etapa honetan aldaketak izan dira handiagoak, eta horregatik ikasturte honetan ikusten dena da borroka lanbide heziketan, baina hezkuntza arazo bat da. Egia da, lanbide heziketak Idrik esan duen bezala, orain dela gutxi ekarri izan duela lege aldaketaka, orain dela gutxi, 2022an, ez? Baina implantazioa orain egiten ari da, eta beste etapak izan zuten 2020an lege aldaketa bat, ez? Orduan, lege aldaketak ekartzen ditu gizarteak bezala bestelako aldaketa batzuk, ez? Eta, uste duguna edo gertatzen ari dena da lege aldaketa horiek behar duten inbertsioarekin ez direla etortzen ari. Esaten duzue, hezkuntza publikoa ez dagoela behar bezala zainduta, baliabide falta ere aipatu duzu, egunerokoan zertan nabaritzen da?
Bueno, etapa ezberdinetan gauza ezberdinak, ez? Baina egia da orokorrean daukaguna da lan karga handia, eta ez gara iristen. Ez dugu beharrezko kalitatea ematen hezkuntza sistema edo ikasleei, ez? Ez daukagu denbora beraiei beharrezko arreta emateko. Ze dauzkagun ordu guztiak, dabiltza bata bestearen atzeta lotuta eta lankarga handiarekin. Hori, etapa ezberdinetan, gauza ezberdinekin, baina nik uste dut gehien igual aipatu daitekena da lankarga, ez? Bai, gainzama azkenean funtzio gehiago eta dana jarraitzen du, ratioak ez dira jaitsi, lanbide heziketan adibidez harremana enpresekin handitu da lana harreman hori egiteko, eta kontran baliabideak batez ere pertsonalak eta temporalak joan dira jaisten edo mantendu dira. Zuek irakasleak zerate, agian ez daukazu erantzuna, baino egoera hau nork pairatzen du gehien, familiek, ikasleek, irakasleek? Nik uste dut hezkuntza komunitate osoa. Ez dela, gu hemen gaude gaur irakasleen baldintzak edo lan baldintzak ez defendatzeko, baina errealitatean ari gara hezkuntza komunitate oso bat lantzen. Eta hezkuntza komunitate horretan gaude irakasleak, daude ikasleak, daude familiak, eta daude bestelako gizarte zerbitzu batzuk ezin ditugula ahaztu ere, ez? Azkenean gure seme alabak, gero eta zainduagoak eta arreta handiagoa behar dute, eta hor ere beste zerbitzu publiko batzuk daude parte hartzen dutenak. Orduan, ez dakit bat esaterik dagoen, ez? Baina bai hezkuntza komunitate osoari eragiten diola. Aurten bereziki, igual lanbide heziketan, lege berri honen inplantazioak ekarri duena izan da, ulertzeko horrela, a grosso modo, esaten den bezala. Bigarren mailan egiten zituzten praktikak eta aurten egin behar dituzte lehenengo mailan ere. Orduan bikoiztu da lana. Irakasleen enpresak bilatze hori bikoiztu da. Dituzte bikoitza ikasle aurkezteko jarraipena egiteko. Claro, zer gertatzen da baliabideak ez badira ematen, aurten gelditu direla ikasle asko enpresetara joan gabe. Orduan, aurten ikasle asko badaude arazo handi batekin, eta ondorioz, noski, familiak, bai? Ikasle horiek eskolara joan behar dute edo ez, edo zer gertatzen da, egon ezin hori. Orduan, nik uste dut hezkuntza komunitateko osoaren zerbait. Irakasleen baldintzako betzeko eskatzen ari gara, batez ere irakaskuntza hizkuntza prozesua hobetzeko eta hori nabaritzeko bai familiak, bai ikasleak. Nafarroan esaten duzu ez dela nahikoa inbertitzen. Zein da eskatzen duzuen inbertsioa? Bueno, esan genuen aurreko egunean ikasturte honetan, aurrekontuetan, ez da heltzen 100%, eta, esaten duguna eta exigitzen duguna, Nafarroko gobernuak programatikoki onartu zuen heltzea 100%, eta ez du betetzen. Gainera, hori, guk eskatzen duguna da handitzea portzentai hori. Onuk esaten du 106 da neurria gutxienez bermatzeko kalitatezko, ekitatiboa bebai, ekitatiboa, hezkuntza, eta hori da gure eskaera. Zertan nabarituko litzake ezberdintasuna lehenengo gauza edo, zein izango zen ezberdintasun nagusia, iritsiko bagina 100%, eta iritsiko bagina 106%. Nik uste dut giza baliabideak lehenengo goza, ez? Edozein enpresetan bezala, azkenean gu ere enpresa bat gara, ez? Edozein enpresetan bezala, baldin badituzu esku gehiago, gauza gehiago egin daitezke. Gauza gehiago egin daitezke, eta gainera daukasun denbora horretan,
Bai, adibidez, oso adibide argia, ez? Klase batean 25 ikasle baldin baditut eta 2 pertsona baldin badaude, 12, hor eman dezakezun arreta ez du ezer ikustekorik. 25ekin iristen zarenera, eta saiatzen zara denekin egoten, denei arreta ematen, eta denen kasu bereziak, ze hor bakoitza gure etxean gure gauzak ditugu, orduan, arreta hori ematen saiatzen zara, baina, karo, 2 esku baldin badaude. Bai, eta jartzeko pixka bat lanbide heziketan adibidez, aldaketarekin, harremana enpresekin, aldaketa izan da orain ikaskuntza prozesua, bebai, egon behar da, praktikaldietan, enpresetan. Baina hori lortzeko, gu egon behar gara enpresekin pedagogia egiteko eurekin eta lortzeko prozesua gertatzen dena ikastetxeetan eta enpresetan doazela elkarrekin eta aurrera doa. Eta ez baldin badaukagu, prozesu hori ezin dugu egin. Beste erkidego edo herrialde batzuekin konparatuta, Nafarroaren egoera zein da? Nik uste dut hemen Kontseilaria eta Nafarroko gobernuak bai jarri izan dutela mahai gainean izan garela lidergoa, komunitate lidergoa kasu honetan lanbide heziketan lege guzti hau inplantatzen, eta ikusten ari garena da beste komunitate batzuetan, zenbait pausutxo lasaiago eman dituztela eta horrek eragin duela hainbesteko kaosa ez edukitzea. Egia da, kaosa nik uste dut orokorrean lanbide heziketako lege honekin orokorrean dagoela, ez? Baina, karo, lidergoa eramatea esan nahi du, gauzak planteatu behar direla, eta sentitu duguna da, plangintza hori ez dela egin, eta garapen hau izan dela plangintzari gabe, bai. Bai, planteamendua serioa izan behar da. Aurrera emateko, hori, lidergo horrekin. Agian, ez zuzentzu ondirik galdera honek, beste erkidegoetan eta beste herrialdeetan beste gizarte bat eta beste egoera bat izan daiteke, baina zer egiten da beste leku batzuetan hemen egiten ez dena, edo hemen zer egiten da beste leku batzuetan egiten ez dena? Adibidez hemen gertu daukagunak, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia, garapen honekin egin dutena izan da, hasi behar dugu esaten beraiek ordu gehiago dituztela inplantazio hau egiteko. Irakasleak berak, lehen Idrik esan duena, ez? Pixka bat teknikoa esango dut, baina ulertzeko guk aurten lehen genituen 3 ordu talde bat eramateko enpresa bilatzeko, 25 pertsonei enpresa bilatzeko, aurkezpena egiteko, konbenioak sinatzeko eta bar, eta genituen 3 ordu lan hori aurrera eramateko. Aurten dauzkagu ere lehenengo mailakoak eraman beharra eta daukagu ordu bakarra osotara. Hor murrizketa bat egon da. Zer gertatzen da? Beste erkidego horretan murrizketa hori ez dela eman. Beraz, lidergoa hartu du, Nafarroko gobernuak inplantazio honetan, murrizketak eginez, eta, klaro, ikusten begiratzen duzu, ez dakit, Arabara edo Gasteizera edo Donostira, eta esaten duzu, nire kideak ari dira nire lan berdina egiten, 3 edo 4 ordu gehiagorekin, ez? Bai, gero, hori, adibidez beste erkidego batzuetan, enpresa falta arazoarekin, beste neurriak hartzen ari dira, adibidez, etapa oinarrizko lanbide heziketan, ez joateko ikasleak lehenengo kurtzoan, ez espezialitate guztietan, ez sektore guztietan, baina arazoak baldin badaude, oinartu dute bakarrik joatea 2. kurtzoan adibidez. Eta hemen, empeño joateko lehenengo kurtzoan, 2. kurtzoan, ikasle guztiak, eta, nabaritzen da, hori, enpresa falta, eta ez daukagula denbora nahikorik bilatzeko enpresak eta legediaren garapenetik ere ari gara hitz egiten lege estatal bat sortu dela, ez? Baina gero lege horiek etorri behar dira tokiko tokira, ez? Eta lege horiek daude garatu gabe. Orduan, lidergoa hartu du Nafarroko gobernuak, baina ez dugu legerik. Orduan, gabiltza edo irakasleak gabiltza,
instrukzio batzuekin lan egiten, eta hori ez zaigu iruditzen egokia denak, ez? Egin behar dena da lege hartu, eta lege horiek garatu, eta garatzen denean implantatu. Eta nabaritzen da ez daukatela oso argi bidea. Eta hori da guk eskatzen duguna, ez da, irakasleak entzumen gehiago guk bai gaude ikastetxeetan, bizitzen gara eta aurpegia ematen dugu ikasleekin, familiekin, enpresekin, eta guk bai ikusten dugu zer gertatzen den, eta ideiak baditugu, orduan entzun behar dute pixka bat zer gertatzen den eskoletan. Zuek lanbide heziketako irakasle izan aipatu duzue lehenengo mailakoi, orain bilatu behar diezula praktikak non egin, lan gehiago, aldiz ordu gutxiago dituzue lana egiteko, ze sentitzen duzue horren aurrean? Irakaslegoa aurrera aterako du, ze azkenean ikasleak guretzako oso garrantzitsuak dira. Baina sentitzen dutena da ez zaiela baloratzen, eta ez zaiela entzuten. Ze argi eta garbi esaten ari dira, eta gu esaten ari gara sindikatuak, legea inplantatu zenetik, esaten ari gara hau arazo bat zela, eta enpresak bilatzea ez dela erraza, eta lehenengo mailako ikasle horiek, dakitena, zaila suertatzen dela ere enpresa batenako enkaje hori egitea, ez? Orduan, ez dago sare hori eginda, eta irakasleak sentitzen dutena da hutsetik hasi behar direla, enpresak bilatzen hutsetik, ez? Eta horrek lankarga handia darama. Eta gero ikusten ari garena da, hori, gero eta gehiago, irtenbideak bilatzen ari dira, elkarlan publiko-pribatu hitzarmen batzuk sinatzen, eta guk egin behar dugu lana. Eta gobernuak hori egiten ari dela, hori bilatzen ari da kanpoan, edo kanpora ateratzen ari da zerbitzu publikoa, ezta? Askotan aipatzen da lanbide heziketak lan merkatuarekin harreman zuzenagoa duela, eta zuk aipatu duzu aurretikan beste arrazotako bat ere badela enpresak aurkitzeko zailtasuna, zer gertatzen ari da hor, ondo funtzionatzen du oraindikan? Karo, zailtasuna handia ekarri du lege honek, eta lege honen garapena ez denez landu, enpresetaren atea jotzen duzu, eta kaixo, ekarri aldizut ikasle bat dualeko praktiketarako? Barkatu zerri buruz ari zara. Orduan, hor bazegoen lanketa bat, aldez aurretik egin behar zena. Eta ez dena egin. Eta bagenekien etortzen zela, ze hau 2022an bazegoen, ez? Urte batzuk, hitz egiten honi buruz, proiektu pilotoak egiten, pasaden ikasturtean ja ikusi genuen zentro guztietan, ziklo guztietan zer zen, eta ekarpen asko egin ditugu, eta baina, badirudi haiek, hori ez daudela prest entzuteko, zer esaten dugun guk. Hasieran aipatu duzue jarraitu behar dela lanean, jarraitu behar dela borrokan. Eta nuen sartu nahi, baina orain hemen galdera daukadala aprobetxatzen dut. Zergatik da garrantzitsua jarraitza borrokan? Maiz entzuten da grebak ez dutela balio, manifestazioak ez dutela balio, zergatik jarraitzen da zuek borrokan? Bueno, ikasturte honetan, greba egin genuenarekin, bai nabaritu da zerbait hasi dela mugitzen Hezkuntza Departamentuan eta Nafarroako Gobernuan. Orduan ikusten ari gara bidea dela. Eta jarraitu behar dugu, hilabete honetan, pasaden astean egon ginen mahai sektorial batean eta Hezkuntza Departamentuak eskaini zituen ordu gehiago antolatzeko praktikaldiak eta hori, eta hau dator borroka egin dugulako. Bai, nik
ez nago ados, esaldi horrekin, ez? Grebak ez dutela zertarako balio, nik uste dut lehen urtean argi gelditu zela grebak balio dutela, irailean hasi ginen, barkatu aurreko ikasturtean, bai? Etapa guztiak greba batekin irailean, bai? Gainera sindikatu guztiak ginen. Ezin zen diru gehiago inbertitu, ezin ziren ratioak jaitsi, hau da, ezin zen egin. Egin genuen beste greba bat, hasi zen Hezkuntza Departamentua mugitzen, eta hirugarren grebarekin ez, bigarren hirugarren grebaren zentzu horrekin ja, ikusi zena zen, ratioak jaitsi alzirela, itun bat sinatu zuten, guk hemen gaudenak ez dugu sinatu ados ez ginelako, baina itun bat sinatu zen non ratioak jaitsi ziren, eta inbertsio gehiago, gutxi baldin bada ere, inbertsio pixka gehiago egon da, ez? Orduan, bueno, greba horiek, bai izan zuten bere ondorioa, ez? Eta orain ikusi duguna berriro ere. Hau da, irailean, eseri ginenean Hezkuntza Departamentuarekin mahai sektorial orokor batean, berriro ere izan genien, hau ez da funtzionatzen, ez du funtzionatzen, egin ezazue zerbait, guazen planifikatzera elkarrekin, egin ezazue, Izroik esan duen bezala, eskutsa aktiba, ez? Eta entzun, zer esaten duen irakaslegoa, ez zuten egin, ezin zen ezer egin, ezin zen inbertsioa handitu, eta bapatean hiru grebaren ondoren, Izroik esan duen bezala, ez? Lehengo astean, mahai sektorial baten ondoren, gutxi baldin bada ere, sindikatu guztiak kontrabozkatu dugu, gutxi baldin bada ere, badago, hor berriro, beraz, mobilizazioak, bai, gauza da igual, mobilizazioak egia da, denboran zehar egin behar direla eta ez dela egun bateko gauza, baizik, eta igual ibilbide luzea. Eta horrek esan nahi du, apaldu nahi dutela pixka bat, sarata, eta, hori, ez da nahikorik, eskaintzen dutena, baina, aurrera goaz. Zein pututan dago orain elkarrizketa gobernuarekin? Negoziaziorik ez? Ez dago. Ez dago, negoziazio mairik ez dago. Bai, aurreko astean Irrik esan duen bezala, mahai sektorial batetara deitu gintuzten, eta batean, mahai gainean jarri zizkiguten, ordutxo batzuk datorren ikasturterako, bereziki lanbide heziketarako, ez? Ezanekien, izan zen, bateko edo harridura sartu genuen, eta sentsazioa izan zen, hau dago, nahi duzue edo, ez? Bai. Ez zegoen negoziaketako biderik, ez? Baizik, eta izaten da askotan, trista baldin bada ere, interkambio de informazio. Bai, eta justu bilera horretan, esan ziguten baldintzatuta zeuden ordu horiek, sindikatuak esaten bagenuen baietz, ala ezetz, horri buruz, baietz ala ezetz. Baina azkenean hori, atzo atera dute komunikatu bat, esaten, eta guk asteartean, beste komunikatu bat, esaten, bai, baliabide gehiago oso gutxi da, baina hori, baldin badago, jarri behar dituzue. Baina, Hezkuntza Departamentuak bere komunikatuan, esaten que ante la negativa de los sindicatos, eta hori ez da egia. Guk gehiengo sindikalak, lau sindikatuak gaudena mobilizazioa hautan, esan genuen argita garbi, no podemos estar en contra, baina gehiago behar dugu bai ala bai. Aipatu dituzu lau sindikatuak, mobilizazio honetan lau sindikatu elkartu zerate, ez da beti horrela izaten normala den bezala, baina kasu honetan bai, zer esan nahi du horrek? Egia da aurreko ikasturtean hiru greba, beste etapa osoetan hiru greba horietan sindikatu dena ginen, hezkuntzako sindikatu guztiak. Itun bat sinatu zen, bi greben ondorien, zenbait gauza mugitu zirelako, eta hor hiru sindikatuk egin zuten ja itun hori sinatu, eta guk uste genuen ez zela nahikoa, ez? Steilas Lab, Komisiones eta ELA, jarraitzen dugu burruka honetan, ze uste dugu akordio programatiko batean 105 adostu baldin badute, zergatik ez dira 104 iristen ari, ez? Nafarroko gobernuak eta bere bazkidea dena, ari dira aurrekontu batzuk sinatzen edo onartzen, eta ez da iristen 105-era. Beraiek sinatutako zerbaitetara, ez? Orduan, uste dugu, lau sindikatu hauek jarraitu behar dugula burrokan gutxienez, adostutakoa sinatzeko eta betetzeko. Eta zer espero duzue egindako pasatako mobilizazionekin lortzea?
Bueno, gu jarraituko dugu, Idroik esan duen bezala, ez dugu nahiko ikusten. Ez lanbide heziketarako, ze arazo igual oraintxe bertan mahai gainean dagoena da lanbide heziketa, baina ez beste etapa guztietarako. Ze beste etapak ere ez dute inolako ez dute ezer hoberik sentitu. Jarraitzen dute lankarga handiarekin, jarraitzen dute soldata igo gabe, galdu genuena edo berreskuratu gabe, horiek zirela aldarrikapenak, etapa asko ratioak jarraitzen dute berdin-berdin, adibidez lanbide heziketa. Orokorrean, egonkortasuna, falta, baina zentro guztietan orientatzaile pertsona gehiago, osea, ondino dago faltan asko. Guraso edo ikasle askok pentsatu dezakete arazo hau irakasleena dela. Zer esango zeniekete haiei? Bueno, esan duguna lehenago, ezta? Azkenean hori guk eskatzen dituguna da hobetzeko irakasleen baldintzak, baina bai ikastetxeen baldintzak, eta hori esan nahi du hobetzeko ikaskuntza prozesua, eta hori da hobetzeko hezkuntza orokorrean. Bai, gure seme-alabak arreta berezi bat behar baldin badu, eta zuki ikusten baldin baduzu eskolan, baduela beharrezko atentzioa, zu guraso bezala, lasaiago zaude, ikusten baldin baduzu ez dela ematen beharrezko atentzioa, giza baliabiderik ez dagoelako, hori etxera eramaten duzu, eta zure semearen ardura hori hor jarraitzen du. Ez dut esango ardura paliatuko deni, baina bai ardura pixka bat igual txikitu daiteke ikusten baldin baduzu eskolan ikasketa prozesu horretan beharreko laguntza baduela, edo lanbide heziketara joz, aurten adibidez ikasle batzuk gelditu dira urtarrilean titulatu beharrean, ez dutela titulatuko dutela ekainean. Orduan, guraso bezala, ez dakit, 16-17 urteko seme-alaba baduzu, eta ikusten duzu titulatu alzuela, eta ia lan mundura sartu arzena, eta ikusten duzu etxean duzula. Etxean duzula, ez delako plangintza on bat egin, eta bukatu beharrean bere ikasketak urtarrilean, bukatu behar dituela ekainean, eta horrek suposatzen duenarekin, ez? Atera eta pixka bat ikasketa edo hezkuntza komunitaterik, zergatik da hezkuntza publikoa gizarte osoaren ardura? Ez dakit. Hezkuntza azkenean sortzen duelako pertsona kritikoak, eta hezkuntzak laguntzen duelako gure prozesu, nik uste dut gizaki bezala, gure prozesu horretan, Eta esaten duguna, azkenean hezkuntza publika, hezkuntza publikoarekin lortu dezakegu hori esaten duguna beti ekidad, inklusiboa, kalitatezko prozesua, ezta? Eta gero ikusten ari gara bai, zer ateratzen den, beste erkidego batzuetan, hori privatizazio hori, kalitatea non gelditzen den, eta publikoan bai, publikoan sartu gaitezke guztiok, doainik izango da, inklusiboa, ekitatiboa, edo hori bilatzen ari gara, eta bermatzeko hori bakarrik publikak egin dezake. Bukatzen jungo gara ja, zer espero dezue epe laburrera mobilizazio hauekin? Burruka jarraitu eta gauzak lortu. Daukagu ja, beste deialdi bat eginda, atzo atera ginen asteartean, bai, esan genuen, lau sindikatuok, hori, deialdi bat, otsailaren 28an, manifestazio bat egiteko, eta jarraitu behar dugulako borrokatzen, eta lortu arte jarraituko dugu. Eta epe luzera, zer espero dezue? Epe luzera, espero dugu 6, Europar Batasunak esaten duen 6 horretara iristea, eta inbertsioa benetan, nik uste dut Nafarroako gobernuak benetako apostu publiko bat egitea, hezkuntza ez bakarrik hezkuntza publikoarengatik, baizik eta zerbitzu publikoengatik, Badago ezkertia esaten den gobernu bat, eta zerbitzu publikoak ez gara sentitzen ari
ezker hori zerbitzu publikoak zaintzen dituenik. Eta atera behar gara guztiok esatera horrela ezetz. Eta ikasturte honetan, hori mobilizazioekin lortu behar duguna da, hobetzea datorren ikasturtea, bai, hori lehenengo eta behin, eta gero hori prozesua jarraitzea lortu arte inbertsio nahikoa. Espero dezue noiz baita euneko 6 iritsi daitekela? Espero dugu. Espero dugu, bai. Bai, itxaropena ez dugu inoiz galduko eta gainera horretarako burrukatzen dugu, ez? Benetan, 6 hori lortzeko. Otsailako 28 begira, aipatu dezula, zer esango diegu entzulei? Animatzea eta parte hartzea, ez? Lanbide heziketa oraintxe bertan dago burrukan, baina esan dugun bezala hezkuntza komunitate osoaren burruka bat da, ez? Por la pública inbertsio gehiago hori da gure esaldia, ez? Eta hor naiz eta aurten lanbide heziketakoak egon hor gehien mugitzen ari direnak, ez? Baina hezkuntza publiko osorako zabaltzen den mezu bada. Mila esker Uxue, mila esker izri etortzeagatik gurera, ez dakit azkeneko zerbait aipatu nahi duzuen edo bukatu horretikan. Ez, mila esker gonbidapenaren gatik, ez? Eta hemen gaituzuen nahi duzuenerako. Berdin, hurrengo arte. Bale, agur. Aio. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.